Aitortxu. Pasas, Miquel. Bai, aurre zapea etorna. Vale. Vuelta ona. Bona, bien. Llega el Lauti Kiu. Bai. Sari banaketaren bukatzen dira dena? Bai, nota dizio, bai. Joder. Atedela zetek? Ekain eta da. Listo, izan. Ekain bega. Ibai Vega da. Ibai Vega está en la competitiva. Claro, es que ni es nada. Ni izan ba hostia, nada, Ibai que izan oso da, Miquel. Ibai ikusi Ortega. Bai, kompetera. Bai, bai, bai. Zer da hau eta komazkoa, gatzen duna? Goma amaitan da bella eta... Claro. Lau. Listo. Yo vendo, pero Laure te empieza el pelo. Laure te empieza el pelo. Vale, Miquel, venga, vuélvelo aquí. David, yo paso un poquito nautikoa, un poquito nautiko finala. Igual un mes, beste batzuk egon ziren.
Bien, desde las... Bueno, tú, la referencia para la foto.
unidad. Está un poquito. Còn đủ đặt sao vậy? Ayo, aku lagi di mana? Dar material, llevar entrenadores, tal y tal. Eso es una función que tendría que hacer ahora. Sí.
Sarreta, Belmonte eta Iberia. Ez? Hola, ez da? Jose Maria. Avisen agaiti, txarren programa, ez? Mira, lo tengo. Muy bien, Arne.
basoan ziki, danak garbitu bari. Supongo dana bat, Eta, Arabako Sale lengo. zure horretan, eta alduetan, Bai, egiten dugu hor, holan. la entidad como tal nunca salta. Y bueno, te sigues y que se haga coordinar que fuese el presidente de las y que fuese el responsable de decir, claro, que decida hacer eso y eso, aunque tenga un proyecto internacional, que se decida. ¿Cómo? Reunirse con los demás en esto, pues así. Voy a pasar el teléfono de ya me escucho. Te paso el teléfono de Franco. Ese estuvo, el último que estuvo, ¿qué fue? ¿Qué estuvo haciendo trabajo? Ese trabajo. En las movidas de la huelga, ¿quién estuvo de representante de Sí, pero que antes sí que estuvo ahí. ¿Qué pasó? Se dimitió. Claro, dimitió. Antes o Pachi? No, antes que Pachi. Mucho antes. Y es que ahora me hace un año. Yo estoy hablando de ayer. Yo hablando hace 10 años. Ochoa, Jaime Ochoa iba con todos, a todos los partidos, a todos los Hoy va a también Pedro se juntaba a Ya no iba a preguntar yo. Ese estuvo de ahí. De
Tenía que haber algo, no sé lo que era, pero había. Tienes algo aquí, porque no tienes que sacar fotos ahora de ahí. ¿Cómo está aquí haciendo los objetivos? Yo non sé tanto, lo compro in 6. Ya te contaré. Yo voy a preguntar. María. Y yo no confío nunca en el examen solía por los partidos profesionales. Sí, pero podría coger eso y las 3 reuniones que tuve al año. Non? Bai. Egin duzu zita baltza. Bai. Da, holako andamik buruko errugatak.
egin mantendu ona Imanoleko orain izatea. Dinot, ja, desinterés total, ja. Jokalari partez baita de. Proyecto nuevo, ya este año ya... Ah, bai.
Ben gaurko final guztiak bukatu da, sari banaketarekin hasiko gara. Joan hurbiltzen mesedez, sariak jasotzera. Sariak emateko hurbildu mesedez Andrea Luzarreta, Nafarroako Euskal Pilota Federazioko presidente Andrea, Juan José del Monte, Errioxako Pilota Federazioko presidente jauna, Iban Idea, Bizkaiko Eusko Pilota Federazioko presidente zuzendaritza batzordeko kidea, Aimar Amondo, Euskal Pilota Federazioko zuzendaritza batzordeko kidea, eta Jose Mari Michelena, Euskal Pilota Federazioko presidente jauna. Gaur arratsaldean Maitea Piriketean jokatutako Larruzko paletako bi finalen sariekin hasiko dugu sarien banaketa. Piriketean paleta Larruz 22 urtez azpiko kategorian aurtengo federazio azpitxapelduna Iparralde, hurbildu mesedez Morros eta Lepoa. Eta kategoria honetan aurtengo txapelduna Nafarroa, Urdanov Pérez.
Triketean, Paletara, Larus, Nagusia, kategorian. Aurtengo federazio azpitzapelduna, Bizkaia, Borrajo Domínguez. Eta triketeko Laruzko Paletako Nagusia kategorian aurtengo federazio txapelduna Nafarroa, Urbilu mesedez Pérez Berrogi. Zestapunta binakako espezialitatearekin handiko du. Zestapunta binaka emakumezkoetan gaztea kategorian aurtengo federazio azpitzapelduna Gipuzkoa, Arai Otaño. Eta zestapunta binaka emakumezkoen gazte kategorian aurtengo federazio txapelduna Bizkaia, Urbilu mesedez Mugartegi Barrenetxea. Zestapunta binaka gizonezkoen gazteak kategorian aurtengo federazio azpitzapelduna Bizkaia, Maguregi Goikoetxea. Eta zestapunta binaka gizonezkoen gaztea kategorian federazio txapelduna Gipuzkoa, Lete Beau. Quiero
dute horietatik batzak. Zezatuta bilaka gizonezkoetan, 22 urtez azpiko kategorian, aurtengo federazio azpitxapetuna Nafarroa, Ibai Ondoria. Eta 22 urtez azpiko zestatutako kategoria honetan, aurtengo federazio txapelduna Bizkaia, hurbildu mesedez, Landaluze Ormaetxea. Frontenizia. Frontenis. Emakumezkoen frontenizera pasatuko gara. Frontenizean emakumezkoetan gaztea kategorian aurtengo federazio azpitxapeluna Errioxa, hurbildu mesedez, Orte eta Monforte. Eta frontenizean emakumezko eta gaztea kategorian aurtengo federazio txapelduna Nafarroa, hurbildu mesedez, Eziolarra Pedro Arena. Emakumezkoen frontenizean 22 urtez azpiko kategorian aurtengo federazio azpitxapeluna Errioxa, Hernández Borarendia. Eta 22 urtez azpiko eta frontenizean emakumezkoetan aurtengo federazio txapelduna Nafarroa, Argain Artazo.
Eta Fronterizean emakumezko eta nagusia kategorian aurtengo federazio azpizapelduna Errioxa Estabile Barron. Eta Fronterizean emakumezkoetan nagusia kategorian aurtengo federazio txapelduna Nafarroa, Urbildu mesedez, Iriarte Uarte. Gomazko baletan, emakumezkoetan, gazteak kategorian aurtengo federazio azpizapelduna Bizkaia, Urbildu mesedez, Iurriaga Urgoiti. Eta Gomazko baletan emakumezkoetan gazteak kategorian aurtengo federazio txapelduna Nafarroa, Urbildu mesedez, Laraza Zabalza. Gomazko baletan emakumezkoetan 22 urtez azpiko kategorian aurtengo federazio azpizapelduna Gipuzkoa, Urbildu mesedez, Mantifior Kerejeta. Eta Gomazko baletan emakumezkoetan 22 urtez azpiko kategorian eta aurtengo federazio txapelduna Bizkaia, Urbildu mesedez, Saez Haritua. Emakumezkoen Gomazko baletan nagusien kategorian aurtengo federazio azpizapelduna Gipuzkoa, Urbildu mesedez, Iratuzkabarrena Izmendi.
Eta Gomazko pareta emakumezkoen nagusiak kategorian aurtengo federazio txapelduna Nafarroa, Urbil mesedez, Zaruela Argara. Gizonezkoen eskuzko finalekin jarraituko dugu. Eskuz banaka gizonezkoak 20 urtez azpiko kategorian. Aurtengo federazio azpi txapelduna Bizkaia, Urbil mesedez, Beitia. Eta gizonezkoen 20 urtez azpiko banakako kategoria honetan. Aurtengo federazio txapelduna Gipuzkoa, Urbil mesedez, Lizeaga. Eskuz bilaka gizonezkoetan, 22 urtez azpiko kategorian, aurtengo federazio azpi txapelduna Nafarroa, Urbil mesedez, Apesetzea, Sant Esteban. Eta gizonezkoetan eskuz bilaka kategoria honetan, aurtengo federazio txapelduna Gipuzkoa, Urbil mesedez, Aramarri Landa. Eskuz banaka gizonezkoen kategorian, aurtengo federazio azpi txapelduna Nafarroa, Urbil mesedez, Oskoz. Eta nagusien gizonezkoen eskuz banaka, aurtengo federazio txapelduna Bizkaia, Urbil mesedez, Rekalde. Eskuz bilaka nagusiak kategoria gizonezkoetan, aurtengo federazio azpi txapelduna
Nafarroa, urbildu mesedez, Carnaval Argitu. Eta gizonezkoetan eskuzbinaka nagusia kategorian. Aurtengo Federazio Txapelduna Gipuzkoa. Urbildu mesedez, Egiguren Lapuz Zabarrena. Bukatzeko sari nagusiak banatuko ditugu. Sari nagusi hauek federazioei ematen zaizkie. Txapela gehien lortzen duen federazioa txapeldun eta ondorengo azpi txapeldun. Triketerekin hasiko gara. 2025ko Grammy Trikete txapelketan aurtengo Federazio azpi txapelduna Gipuzkoa. Eta 2025 urte honetan, Grammy txapelketan, triketean, txapela gehien lortu dituen federazioa, Nafarroa! Eskerparetan, 2025ko Federazio azpi txapelduna, Bizkaia! Eta eskerparetan, Grammy 2025 urte honetan, triketan bezala, txapela gehien lortu duen federazioa, Nafarroa! Bukatzeko taldeko argazkia egingo dugu. Agindu, amailetan.